Kaixo, kaixo, nere supertxiki eta superfamilia. Zer modu zaudete? Nazkatuta zaude zure alaba edo semea gaizki ikusteaz? Kurtsoan zehar hainbeste lana eginda bere konfiantza irabaztea bere buruarengan indartsu egoteko eta patroi berdina errepikatzen du, hau da, min ematen diote besteek? Pues lehenengo galdera behar dezuna ondokoa da. Ni garbi al nago nere haurtzaroko zauriez? Norbaitek min egin zidan eta hori itxita dakat? Guraso bezala hori da lehentasuna. Bigarren galdera, denbora guztian arreta kanpoan dut, zen azkagarriak hori egiten dizutela, ze desgrazia, edo zentratzen zea zure alaba edo semea barrutik indartzen eta herramienta egokiak ematen arazoi aurre egiteko, ez galdu aukera eta etorri uztailaren 15ean nire doako tailerrera. Eta horrelako lanabesak oso boteretsuak ikasiko ditugu. Ez itxaron eta ekintza hartu.